Hasiko gara, gaurko adierazpen instituzionala irakurten Euskararen nazioarteko eguna dugun hontan. Abenduaren 3 iritsi da Euskararen nazioarteko eguna. Euskarak egun bizi duen egoera hausnartzeko eta ondorioz gure hizkuntzari sostengu eta auspoa emoteko deia egiten digun eguna da. Euskararen indarberritze bidean egindako lanari eusteko eta etorkizuneko erronken aurrean erabaki ausartak eta hizkuntza politika berritzaileak birpentsatu eta aplikatzeko garaia da. Euskararekin dugun harremana ez da egun batekoa. Urte osoko lanketa da, eta eguneko jardunean txertatuta egon behar dau. Zehar lerroa dan neurrian. Herri mailan, euskararen normalizazioan urratsez urrats ari gara lanean, eta erakunde publikook eredu izan behar dugu. Herritarren hizkuntza eskubideak bermatuz eta euskararen erabilera egiazko eremuetan sustatuz. Eta sendotuz bebai. Gure helburue argia da, Durango eta Durangoko udala euskararentzat arnasgune izatea. Badakigu euskaldunok historian zehar egokitzeko gaitasuna erakutsi dugula. Horri esker mantendu da bizirik eta indartsu gure hizkuntza. Baina gure herrietako errealitatea inoiz baino bizkorrago aldatzen ari den honetan. Egoitzen jakitea ezinbestekoa da. Eta egokitze horretan ezinbesteko dira eragile sozial, ekonomiko eta kulturalen arteko lankidetza estua. Baina baita gizarte mugimenduarekin batera lan egitea ere. Euskalgintza aktiboa behar eta nahi dugu sokalagun. Harreman sareak sendotzeko eta berriak eraikitzeko unea da. Durangok ibilbide sendoa du euskararen erabileraren indarberritze bidean, baina hizkuntza eskubideak bermatzeaz harago euskaraz lan egin, ikasi eta bizi ahal izateko eremu atsegin eta erosoak sortu nahi ditugu. Horretarako guztion inplikazioa da gakoa. Herritar anonimoena, elkarteena, hezkuntza komunitateena, eragile ekonomikoenen eta instituzioena. Iaz esan genuena gaurkotasun osoz mantentzen da. Hizkuntza ez dira komunikaziorako tresna neutroak. Gure historiaren, kulturaren, balioen, ideologien eta botere harremanen isla dira. Horregatik, hizkuntza politika ez da despolarizatu, alderantziz modu adostu. Zintzo eta eraginkorrenean politizatu behar dugu. Guztion artean eraiki eta elkarrekin eginez bidea. Esandako guztiak kontutan hartuta, Durangoko udalak konpromiso hauek berresten ditu. Lehenengoa, Durangoko udalak bere administrazioaren esparruan euskara zerbitzu hizkuntza gisa bermatuko du. Eta lan hizkuntzak izan dadin aurrera pasu sendoak emango ditu. Horrez gain, udala euskararen arnasgune funtzional bihurtzeko neurriak hartuko ditu. Bigarrena, euskararen erabilera indarberritzeko aroa plana garatzeko konpromisoa berretsiko du. Gizarte esparru guztietan estres linguistikorik gabe euskaraz bizi ahal izateko helburuarekin. Hirugarrena, Durangok eskualde buru gisa bere eguneroko harremanetan dituen norbanako eta erakundeen hizkuntza eskubideak errespetatutako ditu eta horietzat ere euskaraz lan egin, ikasi bizitzeko eremu gozagarria izateko urratsak egingo ditu. Laugarrena, euskarara oraindik hurbildu ez direnengana gerturatu eta euskararen sarean integratzeko dinamika inklusiboak sustatuko ditu udalak. Euskara guztiona da, eta guztion artean egin behar dugu bidea. Euskararen eguna ez da soilik egun bakarrekoa. Euskararen eguna eguneroa. Durangon argi dugu, euskarak kolore asko ditu, eta denak sartzen dira gure herrian. Euskara guztion artean eraikitzen delako. Zugan, nigan, gugan.
Bueno, eta hon gogoraraztea bakarrik. Euskararen nazioarteko egunaren arira, aurten ere hainbat dinamika eta jarduera prestatu doguzala Durangon. Zer kolore du Euskarak galderaren bidez, herritar guztiak parte hartzera gonbidatu doguz, Euskarak sortzen deuzkuzan sentimendu bizipen eta begirada anitzak batu eta mosaiko kolektibo baten islatzeko. Mural parte hartzaileak, kostontzi sortzaileak eta herriko eremu desberdinetan egindako ekarpenak gaur arratsaldean elkarlaneko irudi bisual bihurtuko doguz, sortzaile eta artista desberdinen eskutik. 5:00 gaur San Agustineko jolean, kulturgunien, Euskararen erronken inguruan Durangoko ahotse desberdinak batuko gara, eta ondoren 6:30 San Agustinen be, sortutako irudi bateratu aurkeztuko da, girotze artistikoagaz batera. Egun honen ospakizune, bizer borobilduko dugu, bizer, abenduaren 4an, arratsaldeko 7:00 San Agustin kulturgunean egingo dan Arestian lagun ikuskizunagaz. Ikuskizun hau Gabriel Arestiri omenaldi literario musikatua da. Eta beste barik danok zauzie edo gauz parte hartzera gonbidatute. Eskerrik asko.